Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Emakumeen lehia amaiketan hasi da gaurko honetan eta San Juanen markatu du denborarik onena. Ibaika, Zumaia eta Orioren aurretik. Orain gizonezkoen lan hasiko da. 3 itsasmila, ziaboga bakarra, bide luzea, kanpoko balitzaren bila. Eta lehen txandakontziak ari dira hurbiltzen. Epailen agindutara, laizter izango ditugu. Lehen kaletik Bermeo izango da lanean. Bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Portugalete, laugarrenetik Cabo da Cruz. Estropadaremua ikusten ari zarete, hor datu sorta. Eta orain heldu baldin bazara ikusentzule, legezarrekoa ikusentzule baldin bazara, eta emakumeen lehia jarraitu ez baduzu, jakin ezazu, bigarren txandan gero, lehen eman dugu sosketa, baina datu interesgarria da, lehen kaletik Hondarribi arituko da, bigarren kaletik Orio, hirugarrenetik San Juan, eta laugarrenetik etxeko trainerua, Torrekua, Donostiarren ontzila. Hori gero izango da bigarren txandan. Estropaderemuaren baldintzak onak, lehen ere esan dugu, baina badespadan ikusentzuleari azpimarratu ingo diogu hori. Ibon Gaztainazpik gaurkoan esan digu, korrontearen eragina, koefizientea handikoa, eta hori lehen luzean batipat joaterako garaian, benetan gaur kontuan hartzeko datua izan daiteke. Eta itsasbera 9 herritan izan da, Maria gora dator, eta ea nola moldatzen diren ontziak. Baina hemen gaur asmatu beharra dago, beti bezala, joaterakoan eta etortzerakoan, baina gaur uste dut, joaterakoan hor egin beharreko lanak Ibon izango duela zerezana. Bai, giro leuna, Antonio hori entzun dugu guitza, giro leuna bai, urgaina leuna bai, baina gero hor korronteak izaten dira. Hemen aurrean ikusten dugu ondartzan, argi eta garbi nola datorren ura gora, baina ziztu bizian. Horrek esan nahi du, hor baiatik urpila bat sartzen dela, eta nik gaurko giroarekin, lehen ere esan dute, kanporakako lehenbiziko eta bigarrena, eta eskitxarrenak iruditzen. Eta emakumezkoen lehia kontutan hartuta, ez dakigu giroaren gati bakarri den, baina gertatu ere hori gertatu da. San Juan eta Zumaia, kanpora, barrura baino beto moldatu dira. Eta gero betikoa, Miguel, han buelta hartu, eta norabideen kontua, kale aldaketak, eta hori estrategia. Akuarium inguruan, eta hor paseo berrian, eta ze jendetza, zan dugu, kolore hori asko, arroxak ere bai, biek dituzte gainera bi kuadrilla hemen lanean, emakumeak eta gizonak, eta bestetik banderaren lehian, Bizkaialdeko bi protagonista handi, esango dugu Portugalete astu gabe, inor ez dugu astu nahi, baina demoraldi ikusten badugu, garaipenetan, Kaiku eta Bermeo, Bermeo eta Kaiku, gero bigarren txandan, Hondarribi eta Orio, Orio eta Hondarribi. Zabalik dugu pronostikoa eta hori ere, beste pizgarri bat da, estropada handi honen atarian, ez da Ibon? Bai, pronostikoa lauak banderarako lehian, eta beste hiru oso arriskutsuak, eta aitatu hor bandera bat ikusi dugu, lehentxeago, Donostiakoa, Uharte parean, eta haizea bari dela mugitzen. Nabarmen, haize iparra, eta lehenbiziko txandako trainerua, hortxe, Miguel, estatxari, helduta, Kaiku pixka bat atzerago. Bere alandira pronto. Bai. Laizte izango dira. Begira haizea, 13 kilometroko abiadura. Nik uste du normalean baino lehentxeago mugitzen hasi dela gau. Argi. Erne, ipar ekialdetik orain haizea. Ea ba, lauak prest. Astear da lehenengo txanda, zuzen 12. Ziztu bizian aterako da, estropada lertzera batez ere lehenbiziko biak. Lehenbiziko bi kalekoak, Urdaibai eta Kaiku. Erne bandera txuria epaimaitik. Bandera gorria, gora! Bai! Herria, txiko. Hasi da Jaun Andreok. Lehen jardunaldia gizonezkoentza. Ea ba.
10 segundu, gora berari gabe. Bermeo eta Portu branka aurretik sartuta, segundutxo bat Kaiku eta Kabori. 20 segundua, gora berari gabe zorionez, ordoaz dena. Gogoratu Kaikuri aurten, irteran gehiago kostatzen ari zaiola. Ea usteko gauza den, Urdaibai fuerte honi. Kabo, 2 segunduko atzerapenarekin. Lehen kaletik Bermeotarrak, Salsamendi prestatzaile, Aranberri patroi lanetan. Eta Rua barruan da. Ojeda kanpoan utzi du gaur entrenatzaileak Ibon. Pixka bat, urtea jarraitu dugunok eta horixe aldaketa. Hor espaldan, estropada jokatu netzuena ostegunen, Rua Galiziarra eta Ojeda Bermeotarra alde horrean utzi du Jon Salsamendik, 53 palaban oantxe. 7 ere hartu dizkiot eta ubera pasaz. Bermeo buruan, segundutxo bat Kaiku eta Porturi. Kabo, 3-4. Portu bira, ikusten duzue. Bermeotarrak erritmoa indarrez jarri eta hortxe egurrea. Kaikuren entrenatzailea badakizuen orden, Jose Luis Korta. Gaiz eta fitxa ofizialetan beste izenen bat ager daitekeen. Kortaren kuadrilla da Kaiku, Zurinaga patroi lanetan. Eta ea ba, nola moldatzen diren gaurko honetan. 29 pala aterdian. Baian, abegorenik ez dut arraunketa zabalduko, Kontxan hori izaten da beste berezitasuna. Irtera luzatu, uarte parera arte. Eta momentuz, Kaiku Urdaibairi euste. Hemen Aizperroren kuadrilla, jarrilera. Cristian Garma patroi lanetan. Ontzi bat galdu dute, Kabo bostera da. Eta hemen besteak beste, Paorra, kanpoan geratu da. Hori da, eta baita Manuel Lazarte ere. Nik uste du Josean Aizperrok nahiago izan duela, kuadrilla pixka bat arindu. Eta ea lehenbiziko luzio hontan, zenbat galtzen duen, bi oliarrekiko. Eta hemen Cabo da Cruz, Galiziarren ordezkari bakarra aurtengo edizioan, emakumetan ordezkaritzarik gabe geratu dira, baina gizonezkoetan Cabo da Cruz hemen da, 7-8 segunduko atzerapenarekin, baina lanerako gogor, etorri ikaragarri etortzen da kuadrilla hau, hori frogatu zuten, zailkatzen zaioan baita ere, Ibon. Hala ere, azpimarratu behar da, hasiera honetan, aukeran segundu gehitxo joan direla hor, eta Kabo sufritzen ari dela, edo besteak indar erakustaldia ematen, Ibon. Nik uste dut pixka bat dena izaiola Kabori orain batzen, batetik laugarren kale hori, kanpora, bestetik Urdaibai eta Kaiku haundi hauek nola doazen, eta azkenan hau kontxa dela, baina aukeran 9 segundo askotxo bezala iruditzen zen. Bermeo eta Kaiku, Bizkaialdeko 3 ontzi, gogoan izan gero bigarren txandan danak gipuzkoarrak izango direla, eta ordezkarien armailan hemen denak, arreta ikaragarriarekin lehia jarraitzen. Eta Bermeo eta Kaikuren artean, 2 segundu. Aranberri entzuten duzu Garbi. Begira aurrean ikusten den, horra par hori. Ostegunean baino garbiagoa da, baina itxasuan beti izaten da, movimendua. Taulatua, iparret izaten zen, iparreki aldetik. 2 segundu Bermeo Kaikuri, Portugalete 2 traineru galduta, Cabo da Cruz 11 segundura, austera atera dira hau. Beste segundo bat, gidoien, printzipioz, hau da, gidoiak gauzkatzen da, kanpora Urdaibai aurten gehiago dabil, barrura Kaiku asko asmatzen ari da. Ea, oraindik luze erdia ez dut egin, da treneru bateko aldea. Gero norabidea ikusi beharko genituzke, jakiteko, nor doan noren kaletik, edo asko zabaldu diren edo ez. Hemen beste hori baita, bide galtzeak, deribak eta bar, hemen larrutik ordaintzen dira, Zitxo bat Bermeotarrek atera dute, baina berriro 2 segundura hurbildu da Kaiku, Portugalete 8ra, Cabo atzerago. Hor ikusten dena da, elkarren gainean doazela, hor, palia ere hor, Juandarren tokitik, oso ondo. Hor duzue Portugalete Garmaren agindutara.
Hemen helikoterotik hartutako irudia. Begira, Garba mutilak animatzen. Arra honen angeluak, xuxen. Bederatzi segundu, 3 traineru Ibon. Bai, Motorra topera dute guztiek, baina argi dago hor batio asko daudela Bou Bizkaian eta baita ere Kaikutaren ontzian. Bandera txuria astintzen Perez jauna. begira, guztiak estriborrera etorri dira, lehen aipatu dugun korronte kontu hori dela, nik uste dut, lehenbiziko kalendoaz, nabarmen, beraz, orain Kaikuk zuzendu egin beharko du, 2 segundu, Urdaibai eta Kaikuren artean, besteek desiente galdu dute. Portugalete 10 da, Cabo da Cruz 15. Abek oso azkar doaz biak, oso azkar. Nik uste dut orain pixka bat Asier Zurinaga, horrera zabaldu dela, ea hor segundoren bat edo beste galdu dut begira. Hor beste segundu bat erori zaio, nik uste dut zuzendu duenean edo. Hortxe dira. Kontrola ere bai, markak eta zorrotza, Bermeotarrak lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik. Begira, Zulaika horrekalaria, gero Galiziarrak, Montenegro eta Rua, espaldan. Begira, aurrea jarraian bat ere geratu gabe. Ia olatuak traineruaren martxari ez dio kalterik egiten. Hori seinale oso ona da. Duzuek Kaiku, kortak prestatutako kuadrilla, zailkatze zaioan bi hauek izan ziren, azkarrenak. Eta arreta osoz beste denak, jarraitzen. Batipat bigarren txandan izango diren favorito nagusiak, hori jo eta Hondarribi. Hemen dena dago jokoan, une batez laugarren segunduara ikusi dugu hortantzan, Ibor. Nik uste dut orain Kaiku estriborrera etorri da lehenbiziko kalera, beraz, metro gehiago egin beharko ditu, balizaren bila joaterakoan. Orain, bueltakoan, 31 eskutik izango du. Bere kaleari eutxi, noiz estriborrera jo, hori eskatzen du gaurko haize iparronek. Lehenbiziko kaletik, laugarren gora bezala, beraz Kaikuk, bueltakoan nik uste dut, alde hori izango duela. Ontzi bat, hori da Bermeotarren errenta, helikoteroak ematen digun irudi horretan, garbi ikusten dugu. Portugalete 14, han ikusten duzue, Portu hori 3. kaletik, 4. kaletik Cabo, urruti geratu dira. 14 segundura Portu, Cabo 19. Iruditzen zait, kanpoan barkatu denbora oso nahi dutela bi hauek. Hor mezua, minutu batean hor gara. Oso azkar, kanpora bia. 270 metro oraindiko. Biak ubera pasaz, 38 palan, Urdaibai, eta Kaiku ere, Larribili, horrentxe, Kaiku 37 palan. Estropa ederra ari diren egiten bi hauek. 3 bizkaitar lehia honetan, eta Galiziar bat, Cabo da Cruz. Bermeotarrak aurretik, GPS-ak markatzen digun diferentzia, 3 segundukoa da, haizea begira. Iparra orain garbia, 6-6 kilometro. Espero zitekena pixkat, kanpora, bien artean ez da estropadari puskatu, ez dute puskatu, Kaiku orain 2 segundora, eta horra ipadezagun, gaur hitz egiten, Urdaibaiko ordezkari batekin atzo entrenamentuan eta kanpora ere olatu hartzen zela, gezurra dirudi, baina kanpora ere askotan lagundu egiten du olatuak. Hor balizak. Utzi bateko errentarekin garbi Bermeotarrak. Ea ba, ziabogan nola egiten dute. Aranberrik baditu hemen, ziaboga historikoak apartak eginak. Hor doa Bou Bizkaia. Ate balantzari gabe. 9:21. 3 segundu gehiago Kaiku. Anda Portugalete. 9:24. Kaikuri. Ea orain buelta. Portugalete 18. 9:49. 18 segundu asko, kanpora. Cabo 24. Asko da hori, asko. Nik uste dut aurre Bermeok kopia orain eta biltzala. Kaikuri, lau maniobra ostean.
Bermeok Kaikuri 4 maniobra ostea. Gaur aparteko pagarik ez da izango. Horrelatu orain horrek igotzen da. Baga azkar horiek ez ditu ikusiko gaur, horrelatu azkarrak. Bermeok Kaikuri 4. Hor dago errenta. Ziabogan 3 eta 3 terdi. Hori izan da lehen luzean lortutako altxorra Bermeotarrentzat. Ea orain bueltan. Bost ere bai une batez. Begira. Herri ilunpean seguruenik hor kamerari jarriko zioten. Zerbait eta zeinen txikia ikusten dan baia, Urruti ikusten da uartea. Hor askotan patroiek hau alaxe izaten da, ze kaletik dabiltzan ere, ez dute jakiten. Pinganilo bidez esaten ez badiote. 5 segundu. Momentu ona Urdaibairentzat. Eta poparian, Portugalete, han balizan 18 zen, orain 22. Kabo 24, orain 29. Eta kabo poparian kuadrilla ona da. Barrura ere galtzen. 8 Cabo! ¡Le quiere sacar más, Remar, ¿sabéis? Kaboren erreferentzia eman dio kuadrillari Portuko patroiak. Nik uste dut Portuk eta Kabok orain pentsatu berretela aurreko biak banderarako lehian gaudela, gehiago direla eta horri eutxi. Eta nik uste dut Urdaibairentzat une politia hau, 5 segundura ere ibili da. Honek Kaiku orain 4 da. Hase patxara ematen dion honek, emango dion patxara edo Urdaibaiko arraunlariei, kontrarioak atzetik ikusteak. Eta orain nik uste dut Zurinagaren taktika izango dela bere kaleari eustea. Bere kaleari eustea izango da. Ez usteko Urdaibairi etortzen. 23 Portugalete. Ziabogatik ona 5 galdu ditu. Kabo 24 zen, orain 30. Horri ikusi dugunez, bigarren da hirugarren kalen tartean dira, hirugarrenan ere bai. Hor da Zurinaga. 5 segundu berriro. Bermeotarren motorra lanean, gogor, denak ari dira, baina hortxe da diferentzia. Estropadan zehar izandako tarterik handiena hause. Baina begira zema falta den oraindik, Mila eta 800 metro falta dira. Hori oso luze egiten da, Orain nik Kaikuri ikusten diot arriskua, begibistatik Urdaibai galtzea. Hori oso zaila izaten da, Orain Kaikuk argi, hau ondo kudeatu behar du. Urdaibairen uberan. Ez nahaztea, erritmoa ez galtzea, hori da, hor, gakoa orain, Sestaoko entzat. Bermeotarrentzat oso itxura ona du. Kategorikoa. Lehen txanda honek, joan oso ongi joan dira, eta etorri ere, begira, 6 segundu orain. Bai, eta laste gurutzatuko ditu nik uste dut. Gorkak, oraindik ez, oraindik Kaiku estriborrean darama oraindik. Beste bat. Hau izaten da muga, 6-7 segundo, begibistatik galtzea. Hori errematea izaten da. Oita emeretzi palan, Bermeotarren momentu hause da. 7 segundu. Argi ba, Hori errenta polita da. Errenta oso onak dira. 7 segundo, oraindik 5 minutu falta. 8 segundo, adek badoaz ba, Argi, Urdaibai, tartea zabaltzen ari da eta. Portu eta Kaboren artean, balizan, kanpoan, lehen luzearen amaieran 6 segunduko errentasun, 3. posturako txanda honetan Portuk, eta orain tarte hori 7 joan da. Etorri, antzera datoz, Portugalete eta Kabo atzetik. Baina hemen ikaragarri datorrena, Bermeo da. Kaikuri 8, dena eskatzen, ikusten dugu, Zurinaga, Bizkaitarraren txopan, Bederatzi, Ibon, 3 traineru. 3 traineru, hanketako tostari, ukabilkadak ematen Zurinaga, orain eutxi behar dio Kaikuk, Orain, eta utxarra izaten da. Hau txarra izaten da, banderaren bila atera eta 9 segundo galtzea.
orain behar da, hor esperientzia psikologikoki jende garrantzitsua. Hor bada, Kaikuren traineru hortan. Zortzira hurbildu dira. Momentu garrantzitsua da hau. Eta aparteko olaturik ere ez, gaur hurbiltzeko. Begira zer dioen, Aramerri. Somatuko zuen olatu gutxi izango dela hor, ongi harrapatzeko modukoak. Oraintxe ari da gurutzatzen. Oraintxe gurutzatzen estriborrera. Ba, nik uste dut, Urdaibai oraindik ere airosoago etorriko dela, Orain nahi duenean estriborrera joateko aukera du. ¡Vámonos! ¡Chavales, largo! ¿Listos? Nora joan diren, ¡Ahora atrás! ¡Ay! Bai, gurutzatu du. Dagoeneko baborrean darama. Urdaibai, Kaiku. Gaurko giroak hori eskatzen du, nabarmen. Horregatik lehenbizikoa, bigarrengoa, ez dira beste egunetan, bezain txarrak. Edo hobeak niretzako, Han buelta eman, eta iziak eta olatuak hori eskatzen du, uarte aldera etortzea. ¡No va más rápido! ¡Son más lentos! ¡Hazme caso! Aramerri, psikologikoki mutilak animatzen. Motelagoa dira, esan du. ¡Juntos, atentos! Eta beste Zortzi detailea. bederatzi segundu nahortzak estutzen ari dira. Kaikukoak badakite. Txanda galduko dugu, baina bandera ez dugu galdu behar. Hori pentsatu behar dute orain. Hori behar dute. 10 segundotik bera. ¡Largo, largo! ¡Columna atrás! Jendea isilik, Mikel? Ez da entzuten ez batean ez bestean. ¡Ay! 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 Zuleika, Brua, Banoren beke. Atzean Portu eta Kaboren artean, bere horretan doa lehia. 28 Portu, Kabo 34. Iska bat hobetzen orain Kabo. Baina batez ere, kanpora galdu dute. Haizea begira orain 11 kilometro, poliki gora. ¡Buena! 10 segundu. Numero garrantzitsua da hori. Bai. Eta larri ibili, besten bat ere sartzea hemen barruan. Horiek orain eirian etorriko da. Aurretik batean ematen duen. 10, hor dago, dantza. 40 palan biak. Bai, Eta baian. espreina gotzen, Habek ez dute azken txampara itxarongo. Azken olatutxo hauek ere aprobetxatu egin behar dira, Ibor. Bai. Hemen orentxe Maria erdia amabit erditan. Horrendiko, olatuak lagunduko du. Begira bagorreko padak, Bate batean nola sartzen diren, kolpe batean nola ateratzen diren. Beste kolpe batean. ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Ay! ¡Un minuto, Kaiku! Dare, 1 metro. Hori da bermiotarrek falta dutena. 10 segundu. ¡Ahí va atrás! Errenta ona. ¡Y no hay más de 10 segundos! Berme Urdaibai Kaikuri. ¡Vamos, Kaiku! Begira zer dioen. ¡Ay! Aurrera Kaiku dio, Zurinaga. 40 pala eskasean dator Kaiku. ¡Tírate! Atzetik Kabo Porturen gainera hurbildu nahian. Portu 29-ra, Kabo 34-ra. Handatoz. Horiak eta Galiziako gorriak. Urdaibai, Amaika une batez, lehenengo aldiz 11-ra joan da GPS-a. Habe badakite gaur banderari kolpe handi eman dizaioketa, Azken txampan jaun Andreo. Eta argi denbora, Bueno, oso ona izango da, Denbora aparta ingo dute eta. Ordoa, 19tik gutxi gora. oso gutxi. Oso gutxi. 19 bost edo lako. 11 segunduko errentarekin dator. Bai, Bou Bizkaia. 19-0-3. Denbora ikaragarria. Kaiku. Bai, Kaiku. 10 terdira. 10 segundu terdi. 19 eta 13 Kaikurentzat. Nola sufritu duten. Eta ala ere 19 eta 13. Portugalete 28-ra. Hirugarren Aizperroren kuadrilla. Eta orain Kabo 26-ra laugarren. 19 eta 31 Portugaleteren denbora. 28 segundu sartu dizkio Bermeok. Eta Kabori 36. 19 eta 19. Kaboren denbora.
Hauxe da jaun Andreok lehen txandak ekarri diguna ikaragarrizko estropada egin dute bermeotarrek, eta ea orain zer gertatzen den bigarrengoan. 19:08 Bermeoren denbora, Kaikuk 19:13 behin-behineko datua dira, Portugaletek 19:31 eta Kabok 19:29. 10 segundu eder bermeotarren errenta hor dago. Tarte bat iragarkientzat jaun Andreok eta berehala bigarren txandan, lehen kaletik Hondarribia, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik San Juan, laugarrenetik Donostiarra. Mezu berri bat duzu. Kaixo, ni naiz, biharra egin nahi? Etxera itzultzean, egin topo berriz ere kirolarekin. Polar pultsometroa, soilik 49,99 €. Forum Sport, lehena marka liderretako prezioan. Ocurrió el 3 de marzo de 2002. Esta vez era mi amigo. Ez dizut nire militantziaren onarpenik eskatuko. Ez baituzu nire konpromesua ulertu beharrik. ¿Cómo hacerles entender mi amistad con un etarra? Irudi hauek guztiak ez dira nahiko Madrilgo adiskideei adierazteko. Nor den hain maite dudan lagun hau. Asier eta Biok, estreinaldia. ¿Quién le puede llevar a una persona a quitarle la vida a la otra? Eso es a lo que entra. Bihar gauean ETV baten. Bizitza honetan irabazteko ausartu sentitzen. Ez izan beldurrik datorrena hartzeari, arriskatzeari, negar egiteari. Bizitza honetan irabazteko ausartu bizitzen. Biziliga eta Kopa Euskaltelekin hilean 16,9 € soilik ordainduta. Realaren, Eibarren eta Atletiken partidak. Kontratatu webgunean, dendetan edo 17:17. Urtebete Euskaltegian matrikulatuta ikasi duzu euskara. Horrela, gainera. Bai, falta zait asko eta, horregatik, asmoa da jarraitzea Euskaltegian, 12 hilabetetan ikastia euskara hain ondo, ni harrituten nau. Positivity. Eusko Jaurlaritza, pertsona, helburu. EITB-rekin lankidetzan. Euskaltegian izena emateko epea zabalik. Abe. Badakite, euretariko batzuk hilgo dion. Pare-parian gauken zierra mendixea. Kalavera mendia esaten diote. Reketiak gure etxian. Gero begise ikusteko, zua. Guenzian, eusko gudaria dinunez, Euskadi askatzeko. Zerdiok kolesterola 200 gora duela? Lehenbaile jetxi beharruke? Zer egin? Egin zan bezala. Izan konfiantza Danakolen, nire gomendioa duk. Baina zergatik Danakol? Danakole funtzionatzen du. Euskadi lehena da. Kolesterola jaisteko ez dago elikagai eraginkorragorik. Probatuko diat. Izan konfiantza Danakolen, gomendatuena da. Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi. Bermeur da Ibai markatu du denborarik onena. Lehen jardunaldiko lehen txandan 19:88 epaimaiak emandako denbora. Ikaragarria da denbora, Marka 19:89 baitago. Eta Kaiku gero 10 Portu 28 Cabo da Cruz 36 berehala hasiko da bigarren txanda, baina epaile oraindik ez dut hain hurbil ikusten. Labur-labur Sara Gandara aurrera bermeotarrekin. Gorka Aranberri patroiarekin gaude hemen, lehenengo eta behin zorionak. Eskerrik asko. Azte denbora egin dozuen, 19 minutu eta ia 3 segundo. Bai, hortako prepatuta ginean. Zantzigun entrenoriak aspalditik aitzaigun esaten, aurten kontxa irabazteko kondizioak emate balimazian rekorra inguruan ibili berko zala, eta hortako prepatuka aize pixkat bazan, aizeik izpazan igual onduko ginen, baina oso estropa ona, gogorra, luze intzaigu bukera, baina jo berginen tokin jodeu eta horrek iriki du zulua. Kaiku izan duzu aurkaririk gogorrenak gaur, lehen txanda honetan, hala ere, 10 segunduko aldearekin nagusitu zarete, errenta polita datorren iganderi begira. Bai, errentak aldekoak dianen beti izatea ona, baina holako kondiziotan dagoen digan errenta hobia da, 10 segundu
kondizio betan asko dira eta hurrengo iganden ikusi berko dugu. Ze kondizio ematean, itxaso txarra alima da 10 segundu ez ezarre, baina olako egualdila tokatza alima da, berriz olako estropa bat imerko dugu, hau irabazteko. Segi gozatzen eta eskerrik asko, Gorka. Eskerrik asko. Hor da beraz, Bermeotarren patroiak esandakoa, hausnarketarako denbora ere izango dugu gero, jo behartzen garaian jo dugu, Ibon Gaztainazpi. Bai, apuntatu egin dut, esaldia asko zen nahi du. Erne, Badoa, Jaun Andreok, bigarren txanda, Hondarribia lehen kaletik, Orio bigarrenetik, San Juan hirugarrenetik, Donostiarra laugarrenetik, eta hauek aurkariak guretan dituzte, eta baita ere buruan. Aurreko txandan egindako krono horiek mamitsuak izan dira eta, baina hemen uretan frogatu behar da, indarra, sasoia, hortxe doaz. Hondarribia eta Orio aurretik jadanik, Donostiarra eta San Juan segundu batera. Hondarribia zeharo estriborrera torri. Hondarribik branka aurretik, irtera gora berari gabe, segundutxu bat, Orbañanosen kuadrillak, Amunarriz patroi lanetan. Arritu ez gaitu namalaukoa gaur Mikelek, Zarautzen eta azkeneko estropadetan atera duena, liga irabazi bidean jarri diona, 52 palaterrian orantxe, Hondarribia. Hor da Hondarribi, 2 segundu hori, nola irten diren berdeak. San Juan eta Donostiarra, irura konparaketa txanden arteko konparaketan, hau derrigorrez jarraitu behar dugu, Bermeoren denboran da Hondarribi. Eta hori 2 segundura, Kaiku baino segundutxo bat gehiago. Baina hasi besterik ez da egin, begira goian, 2000 eta ia 400 metro. 3 itxasmilako estropada eta luze itxaso zabalea. Hori 3 segundo galduta Hondarribiarekin. Igor Makazagaren kuadrilla hemen. Adek ere, kuadrilla, denok espero genduena. Milarez espaldan, Goni barruan, une Etxeberria kanpoan, eta, ea. Hay que sujetar ahora para la vuelta, Eutxi, hor da. Irakoitz Etxeberriaren eskaera. Ea ze irakoketa egiten duten. Lehen, Kaiku eta Urdaibai, biak estriborrera joan dira zeharo. Hondarribi, txandan aurretik, ala ere estropada puntu hortan, Bermeo eta Kaiku ere hortxe ziren, denbora horietan. Hemen San Juan darrak, Joseba Fernandezen gizonak, denboraldian zehar, etorri ikaragarri etorri dira, baina zaikatze saioan, joan oso ongi joan ziren. Etorri baino beto, antxe ziren, hauntien denboretan, 4 segundo galduta, 37 palate erdian, eta hirugarren kale horretatik, nola moldatzen diren. Hondarribik hori 3 segundu, San Juani 6, Donostiarra 8. Donostiarrek garbi dute gainera, hirugarren kalean San Juan da, San Juanekin hartu eta tematu eta segi lanean. Alde lekura arte eutxi, horrek emango dira auspoa. Adek irten behar dute, lertu arte, eta lertzen direnean, ea zema galtzen duten. Zabalaren kuadrilla, hiri arte patroi lanetan, hor dira Donostiarrak. Gogo handiarekin prestatu dute gaurko lehia. Estropada serio bat egin nahi dute. Joan zen urtean pausu bat eman, aurten beste bat. Hondarribi ikaragarri irten da, 2 segundu sartu dizke hori, orain egonkortu eginda tarte hori, 4. ere markatzen digu GPS-ak. Hori asko ibiltzea da, San Juan Zazpira, bai. Eta datua, Hondarribiak Bermeorekin segundu bat galduta dola, 3 minutuan, aurrengo minututan ikusiko du zein diren joerak. Galtzearenak, errekuperatzeanak, eta pasaden larun batean, Portugaleten ere, hau lehenbiziko kaletik, ikeragarrizko irtera egin zuten, Era eran jarriko zain. Amunarritzen agindutara, txandan hori orain, 5. ere bai. Pantailan 4 dituzue, oantxe ikusi dut nik hemen guk dugun beste barne pantailan, 5. segundu hori ere. San Juan 8, konparaketan Bermeo eta Hondarribiren artean, segundu bat Bermeotarren alde, lehen txandako garailaren alde. Harrigarria kaso, Orio oso ondo irtetzen den taldea da. Ea orain, hasieran kontra jarri zaionen baldintza bat nola erantzuten du. Hauek ere lehen aipatu dugu begira, arraun anguluak, gorputzak, kalkoa ematen dute, mutil bat bestearen, hemen Orio, uera pasaz, arraun bat gutxi horrekin, 6 hilarako arraun hilara pasaz, arraun uera. Sigue acabándole a la ola, sigue pegando y acabando, sigue! Irakoitz Etxeberriaren aginduak, eta hau kudeatu egin behar da, informazio guztia, ontzi barruan,
nolako erantzunkizuna patroiek. Noski, badute hor kuadrilla, esperientzia handiko kuadrilla, badute entrenatzaile bat, badute klub oso atzetik, ordezkariak, dena laguntzeko, baina hor joan egin behar da, Ibon, eta hor asmatu egin behar da. Konparazio txar bat egiteko, formula bat gidatzea da hori, hor nahikoa du, kasu honetan, patroiek, estribordera, bahorrera, 5-10 metro joan, akabo, joan zaila urte osoko lana, KL-tik bera. Orain horiok eusten badio, gero aukera izan dezake, barrura bigarren kale hortatik, Hondarribiari utzi gabe, estriborrera etortzen. Konfiantza eskatzen du, patroiak hor. San Nikolas ontzian, Hondarribik hori 4, San Juani 8, Donostiarra 13. Hemen dituzue Joseba Fernandezek prestatutako arroxeak neskek lortu dute, bandera irabazteko pausutxoa ematea, aurrez, eta ea orain gogoratu nesken lehian San Juanek Ibaikari segundu bat, Zumaiari 4, hori 16. Orain, Marka Ibon. Nioen 37 palan, San Juan, urteko erritmotan, eta beste datua, dagoeneko 6 minutu pasata, eta Hondarribia Bermeoren denboretan, segundo bat nekezago dabil, baina, bueno, oso esanguratsua. Behin-behineko sailkapena, orain, estropada puntu hontan, hauxe litzateke, jaun Andreok, Bermeo, gero Hondarribi segundu batera, Kaiku bira, Orio 5, Portu 6, San Juan 9, Kabo 10 eta Donostiarrak 14. Hemen Donostia ere. Lizazu, ahorrankean, 36 palate erdian. Zeburruka, ikaragarria. Hori irakoita azpitik, esanaz mutile animatuz, Hondarribiari segundu bat jan diotela. Kontua da horiok lehenbiziko 3-4 minutuan galdu dela asko. Orain, biak abiadura berdinean doaz. 6 eta 40. GPS-aren datua ez dugu pantailan. Begira zer dioten hor. Hondarribia. Orain Ubera. 7 minutu lanean hasi direnetik. Beira, Ubera nola pasatzen duen, Hori da, Aurrekalariak usten duen arraun markak urrengo palan, baborrak pasatzen duenean, baborrankekoak, horrek esan nahi du, metro bat 2 pasatzen dela. Hori izaten da, bueno, oso erakusle ona. San Nikolas ontzian. Gainen da gainen, alegia, olatu gainean doaz ez, Confianza. 2 minutos a boia. Bat! Eta bi. Ema! Mentalidad positiva. Ikeragarri. Irakoitz lanean hor, psikologikoki mutilak animatzen. Hondarribia lanean. Atento olatu estriborretik. Pantailan mugatu dizkigute orain datuak. Minuto y medio. Hor zer esan duen, argi olatua estriborretik. Estriborretik sartzen da eta zelebrekeria da horrekalari guztiak eginak baborretik dara matzatela. Helikopteroarekin erreferentzia ere lagungarri izan daiteke. Hondarribi Orio. Hor da, Hondarribi aurretik. GPS-aren faltan. Irudi kombinaketa lagungarri izango da. San Juan eusten alduen bezala. Donostiarrakan ikusi dituzue goikaldean, atzeraxeago. Orain kontua da, baliza bila joaterakoan. Non dagoen nor, hori da kontua. Ea zen... 9 eta 30 hori izan da Ziabogan Bermeotarren markaturikoa. Nik begiz, gukarra honean eta beti, treniru bat 3 segundo, hor bi treniru ez dira izango. Nik uste du 4-5 segundo orain izango direla. Gehiago ez Ibon? Ez, gehiago ez dira izango. Treniru bat izango da. Bat, gero enfilazioa ere bai. Bi ez dira, bi treniru ez daude, nire iritziz. 9 eta 31 Bermeok markaturiko denbora. Ziabogan, Kaikuk 9 eta 34, Portugaletek 9 eta 49, Kabok 9 eta 56. Zetiru ditzen, helduko direnik. Aparteko kalerari gabe, baina... Gutierrez. Hortxe dira,
Bederatzi eta hogeita amairu. 2 segundo, Oriok bost gehiago, bederatzi eta hogeita emeretzi. Laugarren alitzateke, Kaikuk bederatzi eta hogeita amalau markatu du. San Juan amalaura. Porturen denboretan, segundo bat, azkarrago San Juan Portu baino. Bederatzi eta berrogeita sortzi. Eta hemen Donostiarra. Lan erdita. Hogeita hemezortzi segunduko atzerapenarekin Donostiarrak. Zabal. Lan erdita. 10 eta 11 Donostiarren denbora. Ea orai. Hondarribik. Tartetxo abai. Txanda honetan hori. 5 segundu pasatxo. Ea, ze gertatzen den orain. Gaurko giroarekin, nahi orain etortzeko ere, kale polita iruditzen zait, aukera izango duelako Zirriborrera jotzeko, lehen izan dugu. Eta Donostiarra berriz, laugarren kale hortatik kondena, berez giroa gara eskatzen dio, baina joan ezin, isla joko luke. Behin-behineko zailkapena lan erditakoa, Bermeok, Hondarribiri 2, Kaikuri 3, hori, 7. Gero San Juan eta Porturen artean, segundutxo bat besterik ez. Kabo 7garren, Donostiarra 8garren. GPS-aren datu horiek burriztu egin dizkigute. Gaizki ohituta daude, Miguel. Hondarribia Ubera pasaz, eta hori bai, biak Ubera pasaz. Tartea pitima zabaldu da, Ibon? Hala, ematen du. Ni baietz esango nuke. 37 balan Hondarribia. San Juan ere ari da bere lana egiten atzetik. Horra, Castellon anketik, Puertas, Manes Aldai. Eta korkaran berri izan behar nuen, Josu Amunarriz, trampaliurei gora, igota. Tartea zabaltzen ari da, Hondarribia hala iruditzen zait. Gehiegi ere ez, baina hor tartea badago, Ibon. Bitrenieru... 7 segundu igual izango dira, 6-7. Hor patroiak lanean. Zelan egin behar duen, patroiak, Une zaila betan taldeari eutxi. Patroiak, erraz esaten da patrontza lana hor joan egin behar da, Eta estropada horrela jartzen denean taldeari eutxi egin behar zaio. Orio 7 segundura da, San Juan 16ra, Donostiarra 59ra. 7 segundu Hondarribik hori. Antzeman dugu, hor duzue txandakoa. 37 pala terdian hori jo. Eta Hondarribia larribili, sarrixia ojoz. Eta konparaketa ezin izango dugu egin. Datu hori pantailatik ere desagertua da. Eta hausnarketa egin beharko da hemen. Gaur teknologiaren erabilpenarekin mugak galanta jarri dizkigute eta. Orio 6ra orain. Eta bostera, eusten ari zaio, 3 minututa gehiago, buelta eman dutenetik, han Oriok Hondarribiarekin kalduak 5 zituen, eta orain eusten hori jo. Hondarribik San Juani, 16, Donostiarra 51ra. Begira Orio, hurbiltzen orain. Honek asko animatuko ditu mutilak, Zazpira ere joan da tartea. Orain 5era. Hemen Ama Guadalupekoa. Elegante, arraun, Gainero pare bateko errenta. Lan erditan Bermeok 9 eta 31, Hondarribik 9 eta 33, 2 pasatxo, 2 terdi. Kaiku 3, Orio 7. Urrengo igandeari begira, Ohorezko txanda, hor dago. Ematen du hori finkatua dagoela. Oraindik lana falta da hemen, baina hala dirudi behintzat. Sigue lanzando. Sigue.
Irakoitz Etxeberria. Hori entzuten dugu Garbien, kamaratxoa sosketa bidez hor kokatu da. Ama Guadalupeko traineruan ere badugu mikroa, guztietan dugu. Baina naia gauza bat izaten da eta ala beste bat batzuta. Hondarribik hori, 6-6, hortxe dira orain. Orain nik uste dut, estropadako momentu hau dela, 15 minutu. Ea hori eusten dion, edo zeharo soka eteten duen Hondarribiak. Hori ikus bai hor. Gainen, esaten dugu olaturik ez du izaten, olatu bizirik ez da, baina zerbait izango da. Beti ere laguntzen du olatuak, eta pikin horri ere jo egin behar zaio. Hemen San Juan darra. San Juan, Portugaleterekin leian nola baite 5. postu horren bila, hori izango litzateke datua. Lan erditan 9:48 San Juanek, Portugaletek 9:49. Gero kabo izango genuke 7. eta Donostiarrak 58 segundura dira hor lanean. San Juan 38 palantzetorren. Sigue que se pone, sigue sin nervios, sigue trabajando de atrás. Bermeo Hondarribi baino 11 bizkorrago, hori da, eman diguten referentzia orain, barne referentzia. Bermeo Hondarribi baino 11 bizkorrago. Hori asko esatea da, Horrek esan nahi du Hondarribi Kaikuren denboratan datorrela. Segundu bat gora, segundu bat bera. Eta Bermeok denbora ikusita badakigu ikeragarri ibili dela. Hor da Hondarribia, 900 metro. Horantxe, Uarte pare horretan. Uarte parean eta gero Bahia barruan egin behar da lana. Hondarribi eta Orioren artean 7. Biak, 3. kale aldera joan da Argi eta Garbi. Minututik gora orain Donostiarrak. Handa, Pasai Donibaneko Ontzi Arroxa. Ikusi norabideak. Begira, Orio bostetik, San Juan ere bai. Eta noski 4. kalearen jabea Donostiarra da, eta horiek ere, haien kaletik. Ipar haitzea orain 11 kilometroko abiadurarekin. Hondarribik hori 6. Ea bukaeran, txanden arteko konparaketa hori. Orain ustu egingo dira, Orain estropa bat azten da hemen. Era bat leunetan. Garai batean minutu falta edo itxaroten zen, jotzen azteko orainez. Orain gaurko egunean, hauek datoz esken txampan, 2 minutuko esken txampan gotzen da, gaur egun. 6-7, Hondarribik hori. San Juan 21 begira, Amunarriz, begira, ari da. 41 palan, Hondarribi aia. Eskatu eta eskatu. Nola ote dara matzate bi hotzak, Berreun putxazioaren bueltan. Makina urtxeten beharrean, jota. Hondarribik hori 8. Artea badagor. Bermeotarren erreferentzia, 19:02. Ikaragarrizko kronoa izan da hori. 19:02 Bermeok, Kaikuk 19:13. Horra, Carrion. Iñaki González, horrean. Tartea ez doa gora. Hondarribi eta Orioren artean ez doa gora. Irterako izan da. 7-8. Irterako harrigarria. Zein azkar hori geratuen hori Hondarribiarekin. 6 segundu ziren, eskas ziabogan, Hondarribi eta Orioren artean. 19:02 Bermeotarren markatutakoa. Handa Hondarribia. Hemen pixka falta du, 9 segunduko tartea orain. Begira kronoa. 18 eta 45. Bermeotarrentzat gaur errenta jaun Andreo. Bermeotarren kolpea da. 19:02. Bermeok gaur kronorik onena. Lautreneru. Edo gehiago igual. Bigarrengoa zeinena izango da. Kaikuk 19:13 markatu du. Hondarribik 19:14. Kaikuk baino bat gehiago. Hondarribik bigarren txandako garaiak Orio, orain Orio, 8 segundu gehiago Oriok.
Hondarribik hori 8 eta Orio 19 eta 22. Bermeok Hondarribiri 11, hori 19. Orantxe San Juandarrak heldu dira, 23 segundura heldu dira San Juandarrak. Eta errenta haundiak ditugu San Juan zailkapenean, ez atzetik 19 eta 37. Portuk 19 eta 31. 19 eta 37 San Juanek. Handatoz Donostiarrak. Hurbiltzen ari zaizkigu Donostiarrak ere. Azken lanak Donostiarrentza. 19-0-2 Bermeoren erreferentzia. Kaiku 19-13. Hondarribi 19 eta 14, Orio 19 eta 22, gero Portu San Juan, Kabo, hortxe da Donostiarra, minutu bat eta 15. Bermeok 19-0-2 hementxe dugu, Aranburu jauna gure ondoan. Enhorabuena, Agustín, sorionak, extraordinaria regata de tu cuadrilla, ¿verdad? Eskerrik asko. Yo creo que sí. Creo que sí porque hemos ido por las calles a priori mejores. Yo también creo que han sido mejores. Y hemos ido, pues bueno, pues ya no podemos decir que me ha tocado la calle, hemos ido por la misma. Igual el tiempo, el viento, pues no sé. Pero bueno, esta ha sido una batalla más que se ha ganado y el domingo vendrá la batalla principal. 10 segundos, es una ventaja importante, pero no es una renta decisiva, ¿verdad? No, tú imagínate hoy las calles de fuera, que nos llega a tocar a nosotros por ahí, no estaríamos hablando ahora aquí, Posiblemente hubiésemos quedado pues cuartos, quintos, yo ahí lo creo. Había una motivación especial, tengo esa sensación en la cuadrilla de Bermeo Urdaibai, después de la Liga, después de esta temporada con muchas complicaciones en despachos, con el caso Urdaibai pendiente y demás. Había mucha motivación y la cuadrilla ha respondido muy bien, ¿verdad? Parece que era la idiosincrasia de Urdaibai, ¿no? Siempre en los despachos. El año pasado perdimos una bandera aquí también en los despachos. Esperemos que este año, si la ganamos, no vuelva a ocurrir lo mismo. Porque yo creo que como se debe remar, como se ha remado hoy, ¿no? No alterarse nadie, pero bueno, el domingo ya va a ser más complicado. Agustín, ¿cuál es la estrategia? Evidentemente es un tema que tiene que trabajar el preparador Jon Salsamendi. Para eso ya hay un nivel técnico tan alto, ¿verdad?, entre los entrenadores ahora en todos los clubes, pero evidentemente todos a atacar a Bermeo Urdaibai. No hay otra solución para arrebataros esta renta de 10 segundos. Pues sí, pero bueno, Jon tiene tablas y sabrá solventar todo esto. Muy bien, Agustín, enhorabuena, sorionak por el excelente trabajo de la jornada de hoy. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko, eta goazen orain denborak errepasatzera, berehala protagonista gehiago, 19-0-2 Bermeoren denbora, Kaikuk 19-13, tartea 10 segundu terdi, Hondarribi 11-ra 19 eta 14, Oriok 19 eta 22. Hauek orezko txandan datorren igandean, Portugaletek 19 eta 31, San Juanek 19 eta 27, Kabok 19 eta 29, Donostiarrak 20 eta 30. Bermeo Kaikuri 10, Hondarribiri 11, Hori 19, aurrera Zaragandara, bigarren txandako garaileekin, aurrera Amunarrizekin. Bai, Joseba Amunarri daukatemen aldamenean, lehenengo eta behin, sorionak. Eskerrik asko. Bigarren txandonetako denborarik onena markatu duzu, ala hori Bermeorekiko 11 segundura. Bai, ez, bueno, guk bere estropa dugu, txanda irabazi dugu, oso ondo irabazi dugu, eta posi, pero bueno, ezin da deus egin, aizia altzaten bada, obrisa hau altzaten bada, jakin egun beldurra nakagula altzatzen bazen, eta pixkat altzatu eta 10 minututa kanpoa asko altzen duzu. Pero posik, estropa bikaina egin dugu, udako maila eman dugu, eta posik. Lehendabiziko kalorretatik joan zarete, aizea aipatu duzu, kontrako baldintzak, ez da? Bai, kontrako baldintzak, pero bueno, gaur bai suerteak kaletan, esan deula igual kaie bata bai ona zela eta oso ondo modatu gara landikan. Pero bueno, urrego igandeko prez eta saiatuko ea alden azkarren hiltza berriz trenirua. Horezko txandan arituko zarete, datorren igandean, nola prestatuko duzue datorren zita hori? Bueno, zita, etorko gara berriz gerra ematea, alden maila nobere ematena eta udako maila hori ematea. Eta nik uste bilatzen badugu hori berriz Hondarribia ibidekola bai mutura sartzeko eta horri biltzeko burrukan. Ia ba, sortea dagoen, eskerrik asko Joseba. Bale, zuei. Amunarriz jaunaren azalpenak, Amunarriz patroia handia da, saiatu dira ikusi haizeari buruzko datoa, 9,6
lehen txandako batazbestekoa, bigarrengoan 7,5, iparra bat, bigarrengoan ipar mendebaldetik aldaketatxoa hor. Eta hemen Pedro Mari Abando, Kaikutarren ordezkaria, Bermeok Kaikuri 10, 11 Hondarribi 19 Orio. Pedro Mari, eguerdion, lan egin duzue gogotik, saiatu zarete Bermeotarren atzetik, zein da zuen balorazioa tarte hau ikusita gero? Bai, egida, zigeratik beti segundo bat bi apurka-apurka, 3 segundoraino, eta uste otor ja ziaboatik aterata euro 4 segundotik, eta batez eurok erdiran zartu abet, ez dakik guk denpo asko uste egon garela euron ugeren atzen, eta ez dakit benetan bigarren luzea ondo egin duen. Pentsen du alde baten obestian ugeran atzen, uste ez da batera ona euro moralki apurka jotzen, eta bueno, puntataraino hor eskerrak hortila egerlatik onantza, horri 10 segundotik gehiago ez dala izan, eta uste hor bandera behintzat momentu ez daukau galduta, baina, guretze izango litzake bigarren txandarako, bigarren estroparako, uste dut oleatu aputxo bat izango litzake. Itxaso apur bat komeni zaizue tarte hori gainditzeko. Esan duzu, bandera ez dago erabakita, eta zuek eraso bizian ekin behar duzue Hondarribik, Oriok urrutiago dago, baina bigarren jardunaldiari ez da. Bai, Hondarribi gure parean dau, eta Orio, 10 segundo hor segurantzez dagoki ikusten bere bai beren olatuak barrinatzeko, uste dute izan dela bigarren luzean ezikeran, behar zuten igual olatu bila joan direla, baina ja 5. kaletik hor ez dela batere ondo eta batere bigarren luzean hori ez da. Baina hortxe ni uste dut denboren arabera hor iraultzeko estropada behar dugula itxasa putxo bat. Ea zer gertatzen den, ea zer ekartzen digun naturak. Eskerrik asko, Pedro Mari. Pedro Mari Abandoren azalpenak izan dira hoiek, eta Jaun Andreok protagonistak gehiago bere ala kai aldean, hain zuzen Zurina gaipatu du, bere ordezkariak, eta berarekin da, Kaikuko patroiarekin, ea zer dioen egindako lanari buruz Kaikukoen patroiak aurrera Xabir Andueza. Bai, hemen da, zuk esan bezala, Asier Zurinaga, Kaikuko patroia gurekin. Asier, 10 segundos. Tenéis el segundo mejor tiempo, pero Urdaibai bastante lejos. Sí, 10 segundos es mucho, ¿no? Pero bueno, hay otra jornada y intentaremos inventar algo para poder contrarrestar esa desventaja. Oye, habéis tenido a Urdaibai a vuestro lado, habéis ido muy cerca. La vuelta me comentabas algo, que has querido irte a la segunda calle. No, a ver, yo quería compensar un poquito el viento y sé que hemos salido yendo por su calle, pero lo sé, lo estoy viendo, el árbitro me está avisando, yo tomo nota, pero lo que no puede ser es que un catamarán no nos deje movernos y que lleve un catamarán a medio metro de las palas de los remeros, con lo que eso conlleva. Los remeros tienen que ir a remar, el árbitro a arbitrar y el patrón a patronear, y el que lleva el catamarán no puede estar perjudicando a la trainera y menos en la concha. Y en el largo de vuelta ya ha sido escandaloso, se nos ha ido Urdaibai. Y yo, si quiero, me puedo meter detrás de una trainera que se me va. Y el catamarán se pone a la par y no me deja moverme. Nos ha perjudicado muchísimo el catamarán. Hemos ido detrás de Urdaibai, Urdaibai nos ha ganado, pero el catamarán que llevaba al árbitro nos ha perjudicado muchísimo. Bueno, de cara a la semana que viene, Asier, estáis los 4 fuertes en teoría en la tanda de honor, lo que se esperaba, pero quizás se esperaba que, sobre todo respecto a la diferencia que ha logrado Urdaibai, es que estuvieseis más cerca. La bandera está en juego todavía. A ver, estamos en lo de siempre, soñar es gratis, y sobre todo para todos nosotros los que estamos aquí, que somos pobres, ¿no? Todos somos pobres, ¿no? Soñar es gratis, pero 10 segundos son muchos segundos, más la dosis moral. La semana va a ser muy dulce para ellos, nosotros intentaremos sacar no sé de dónde, pero estamos los 4 llamados a estar, ¿no? Y intentaremos dar lo mejor de nosotros, como todo el año, y vamos a intentar seguir disfrutando del remo, que este año lo estamos haciendo. Eskerrik asko, Asier. Zuei. Ederki, bi galdera orain Irakoitz Etxeberriari, Sara Gandararekin da, txalupan aurrera. Bai, hementxe daukagu aldapenean Irakoitz Etxeberria, beste lankidekin ari daitzekten, gurekin daia da, gaurko bigarren txanda honetan, bigarren tokiarekin konformatu behar izan dizue, eta Urdaibairekiko denbora kontutan hartuta, 19 segundo hor, ez dakit nola gainditzei dagoen hori. Bai, gehitxo ez. Nahi genuen baino gehitxo, baina,
zein zuten meza zure lankidea aldun guztien deu, dena eman dugu, genekien kale bat areako nobia zala, orduan saiatu bera Hondarribia izugetatzen guztia, baina, bueno, behin baliza 5 segundu atza iritsita saila zen bai egin etortzea, dena eman dugu, pixkat ikusi detenen beha gerri jordila hartuitela pixka junez lau aldea berke izi oso segizioa atatzen du, baina bueno, ikusi dugu batetik estetik igual etortzen ginala, eta bueno, nik uste ez dut deula, 8 segundu Hondarribiakin, Urdaibaik 19, zorionak Urdaibaik egin duen estropatikan, eta bueno, gehiago ezin da izan dugu. Argi dago, bigarren txanda honetan baldintzak tim bat aldatu dela eta horrek kalte egin dizuela. Bueno, kalte pixat egin zuen, baina bueno, aitzekik ez dago, ez. Bagoitzak bere amamertzaio eta horreneko txandako oso askarbilia. Gu ere nik uste oso askarbilia da Hondarribia eta behigu, baina bueno, ezin izan dugu horri hartu eta urrengo banden esperantza guztiak entoreko berriz. Eskerrik asko eta sorterik onena. Eskerrik asko. Horta Irakoitz Etxeberria eta hemen Frantxis González Etxabarri Hondarribiaren ordezkaria. Hementxe da, txanda irabazi bai, eguerdion, baina Bermeotarren denbora benetan ona izan da. Bai, eguerdion, bueno, ikusi dugu, denbora ikaragarrien dutela, errekorratik oso hurbil eta gaur zegoen giroarekin ez zegoen errekorrare hori egiteko. Ongi joan zarete, azkar zabaldu zue gainera errenta horioren aurretik, gero etortzerakoan zailtasunak izan dira, ez? Bueno, zailtasuna, nik uste dut horiorekin jarraitu dugula diferentzia handitzen, baina, Urdaibaik ere diferentzia handitu duela gurekiko, ikusi behar da, txanden arteko diferentzia beti aipatzen ditugu, txanda desberdinetan joan gara, eta inork ez daki, nolako aldaketak izan dian. Kirolarien larruan jartzea ere, Frantxez, oso zaila. Ikusten duzu lehen txandako garaiak 19:02ko krono bat markatu duela, zu basoaz, tentsio puntu horrekin, bigarren txandangoaz, egoera hortan zure barnetik onena ateratzea, ez da erresa? Bai, zaila da, gaina denbora hori ikusita, egiten oso zaila zela, baina genekin baita ere gu denboraldi honetan estropada oso onak egin ditugula, denbora horietatik hurbil-ibili garela 4 edo 3 ziabogatan eta 2 ziabogatan ere denbora ona egiteko gai ginela. Aizu, eta hurrengo iganderako, itxaso eskatu behar da, lehen Pedro Maria Bandok Kaikuko ordezkaria garbi esan du, tarte honi diferentzia honi buelta emateko, dena beharko da. Bueno, zaila da gaur dagoen egoerakin diferentzia horiek murriztea, baina gaur diferentzia horiek atera egin dira itxaso honekin. Orduan, itxaso handiakin badakigu diferentziak handitzeko, arrisku gehiago, baina baita ere galtzeko ere. Erki Frantxis, eskerrik asko. Bale, zuei. Frantxis González Etxabarriren azalpenak eta Ibon Gaztañazpi, tartea handia da, tartea gaindiezina ez da. Ez, Donostian gaude, onda 18 edizio pasatan pentsa hemen ikusi dugun, ez da gutxi horik ere, baino, Bermeo gaur handi egin du, begira, 19:02 errekorra hortxe 3 segundu pasatxora, eta nik uste dut gainera txanden, hemendik, lehorretik txanden artean eta alako ezberdintasunik ez dela egon, nabarmen kaleak, barrukoak, hortan asmatu dugu, lehenbiziko eta bigarrengoa hobeak, eta nik uste dut gaur goraipagarri batez ere Bermeoren estropada eitzakiari gabekoa 19:02. Esatea erreza da, egin behar da hori. Egitea ia ezinezkoa, egin da, baina krono ikaragarri izan da hori. Bueno, Arostegi jauna hemen da berriro, eta ea nolako osnarketa egiten digun horiorentzat, lana, bigarren txanda horretan, Hondarribirekin, baina egia ezan gaur langa, lehen txandakoek eta batipat Bermeotarren jarritako langa hori oso altua zen, ez da, eguerdion berriro. Bai, eguerdion, alde hortatik, birakurketa, tandan bertan Hondarribiak hasieran aldein digu, 3 segundu askara daizkigu, ez teki pixka bat estriborrea sartu da Hondarribi, eta horreztekit abantailotxo bat olortu duen, eta askara daizkigu 3 segundu. Gehortik aurrean ikusten dut mantentzen jungela demora guztia, eta, burrukan, eta, alde hortatik nik uste txanda politein deula. Baina, zuk esan dezu bezala langa lehenengo txandan zeon, ikusi dugu Urdaibaik egin duen denborakin, eta beste tandako jatera joan difentziakin, pentsatu dugu oso zaila izango zela demora hori berdintzea edo gerturatzea baita ere. Eta, ez dago bestekan, Urdaibaik Bermeo izorionak eman gaurko estropadagatik, eta, gu burrukako gogoakin etorriko baita ere, hurrengo astean. Psikologikoki entzun dugu patroia, nahiko garbi Irakoitz Etxeberria, lan handia egiten, mutile bat egiten alde batetik 19:02 hori zegoela, baina gero Hondarribi aurretik joatea eta zuk zeure lana egiten jarraitzea, hori ez da erresa. Ez da erresa, da gero gaur GPS-ek fallatu digu eta momentu askotan ez dugu jakin hori imaginetatik antzematezanekin, hori ikusten ginen, Hondarribiakin hor geundela trenerutxo bat, hori 5 segundu, baina ez genekin ez da ere reala beste tandakin nola geunden, eta horre eukido baita ere pixka bat datu falta.
Baina bai, psikologikoki bai ikuste zala hori, esan desuna, Bermeo egindako denbora hori zaila izango zala berdintzia. Bueno, banderari begira, itxaso txarra eskatzen hemen, orezko txandan hor izango da hori jo, baina burruka handiekin beharko da. Helburua zen izan daiteke zuentzat, txanda irtetzea, txandaren bila, irabaztera eta gero-gerokoak ez? Bai, helburua garbila da, helburua da eurrengo eganden etorri eta tanda irabazten saiatzea. Ez geha hasiko ezer eskatzen, bueno, seguru eskatzen duen ez daigula tokatuko eta egin behar du negualdi jain gau, gu iten negualdi jain da tanda irabazteatako geha, haber estropa poli bat iten deun eta, bueno, zapore honekin bukatzen deun kontxako estropa dago. Edeki, eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko zuei. Gero arte ba, hementxe beraz protagonista gehiago berehala gure lankideen eskutik, lau handien iritzia bildu ditugu eta egia esan kirol legez hartu dute guztiek hemen gaur gertatutako aibon, Bermeotarrek erakustaldia eman dute eta oso konzentratuta ikusi ditugu, hitz pare bat ere egin ditut goizean salzamendirekin eta egia esan kuadrilla ikusi dugu entrenatzailea bera konfiantzarekin, konzentratuta animaturik. Barkatu Ibon, berehala elkarrizketatxo bat izango dugu Xabir Anduzarekin, bueno, eskatu lankideok presaretenean. Kontua zera da, Bermeotarrek goraberak estropadan gutxi, estropada serioa, motorra berotu, ekin eta ekin, ikusi kaikuri segundu bat, 2, 3, 4, horrekin gora etorri da ontzila, gora etorri da kuadrilla, eta hori kudeatu dute. Noski, gero, bukatuta gero, lehen txandaren abantaila esaten da. Haizea baldin badago aldaketa, gora. Gaur, gora ez da joan. Bataz bestekoa, bera joan da. Baina, buruan eragin ikaragarria egin behar du, batipat bigarren txandako mutilentzat, arraularientzat, ikusteak, lehen txandako garaiak 19:02 krono bat markatu duela, Ibon. Bai, jauna, gaurko aizetxoarekin, marea erditan hori egin duela, aparta egin du, nik uste dut gaurko Bermeoren estropada, baldintzak eman ezkero, errekorra egiteko modukoa zela, estropada hasi eta uka kompletoa, eta momentu gako bat egonda, Gorka Aranberrik izan du esaldia borobila. Jo behar genuen tokian, jo dugu. Nik uste dut, momentua izan dela, lehenbiziko kaletik kaiku gurutzatu duenean. Hori izan dela, eta Zurinagak ere momentu hori jo du kritikotzat, nik uste dut horre egondala gaurko estropadaren gakoetako bat. Zurinaga aipatu duzu Ibon, epailaren katamaranarekin haserre zen. Neri harrigarri egin zait guri, eta jardun gara esanez, nola joan den, nola ez dio neutxi bere kaleari, bigarren gorri. Ara joan da eta bere... jakingo dute. Bai. Uretako kontuak guretan utzi behar dira, gule horretik eta urrutiari gara, saiatzen gara beti zuei datu sortarik onena ematen, gaur hori ere mugatu digute zoritxarrez, baina modurik onenean jarraitu dugu lehia eta jarraituko dugu orain. Protagonistak guztien hitzak biltzen, aurrera Xabir Andueza San Juan darrekin. Bai, Joseba Fernandez hemen da gurekin, kaian, Joseba. Bueno, hortxe zabiltzate portukin, zuentzat esperoko lana edo nola, balorazio? Bai, gulean bikaina egin deu. Gure estropadakin oso konten gaude, borrokate dugu alizan deun bezala. Uste aurretikan jarri zaigun papera batzela bat ere erreixa. Poesian pare bat konsulta ditut eta hemengo arrantzaliak esaten zuten gaur 1 eta 2-etikan herriz jungo ziala kanpoaka eta txikitingo zutela, baina eta hola izan da. Hori jakin da, batea gea eta, bueno, uste bai kanpoaka eta bai barruraka gure lan abika inin deula eta, bueno, hor gaude, 6. postuan, 5. agertu deu, uste dut respete guztiakin 5. baino geixio izan gehala gaur, nahiz eta 6. gehatu, baldintza okerra hauak arraunin deulako, baina hori igandian demostratu beharko dugu. Zer utzen zaizu Bermeo markatutako denbora? Ba, ikaragarria. Egitan, bueno, talde izugarria du, potentzialki bakigu, entrenadore ona, eta amorru pila bat. Eta, bueno, gaur kale hona zuten, eta aprobetxatu dute, eta, bueno, uste, ohandik igandian arraunin barkotela eskuratzeko bandera, ze baldintzak ez dakit nolakoak izango dian, hor goikaldean borraska potenten bat omen dabil, baina zorionak gure beri. Eskerrik asko, Joseba. Bale, Joseba Fernandezen azalpenak, eta posi da gizona, egindako lanarekin egia da, hauentzat 5. posturako lehia,
Oriok laugarren 19-22, Portugaletek 19-21, San Juanek 19-27 bon, bi hauen artean, 5 segundu, 6 terdi dira. Portu eta San Juanen artean, baina San Juanen atzetik kabo oso hurbil da, 19-29rekin. Txanden artean ezberdintasuna izan dela esan digu Joseba Fernandezek, eta uretan izan da bera, gu bainotatu gehiago ditu, zalantzari gabe, guk hemen ditugu, orokorrak, bataz bestekoak, eta baina barruko sensazioak horiek ontzi barrutik antzematen dira. Eta, bueno, nire ustez behintzat, Ibon, hori jo urrutitxo geratu da, eta gero, bosgarrenetik atzera, distantzia hau, oizkoa izaten da, baina behar bada ez horren beste. Esango nuke, urrutitxo denak. Bai laugarren hori jo, denak, bigarrena, hirugarrena, 10 segundu izan dira hemen, askotan, egun batean, baina gaur bezalako baldintzetan, txanden artean, haizeari dagokionez behintzat, eta korrontearekin eta izango zen, baina ikaragarrizko aldaketa ez dugu antzeman, eta hala ere diferentziak badaude, Ibon, badaude. Bueno, hor batetik, aipatu ibarra gaurna, Bermeoren estropada handia, ezta? Hori, nik uste dut, abia puntua hori dela hausnarketa egitera. Hasi eta guka estropada, aparta. Txanda tartean ez zait iruditzen niri aparteko alderik egon denik. Eta egin badu, haizeak bera egin du. Gu hemen lehorrean gaude eta hankanpoak garen berri, ane momentroaren datu bakarri daukagu. Baina bai, eta hortan guztiok bat gatoz kaleen artean egon dela gaur. Josebak guztiek aipatu dute lehenbiziko kalea, laugarrengoa baino beha izan dela, eta alde hortatik San Juan hirugarren kaletik, denboretan eta gaur ere txapelak entzekoa. Ederki, gero jarraituko dugu gure adituaren hausnarketarekin, Ibon Gaztañazpiren hausnarketarekin, Xabir Andueza, Jon Salsamendirekin dugu, kaian, aurrera! Jon Salsamendi, pozik, gustoa, azte marka egin dezuten, azte estropada egin duen Urdaibaik gaur. Bai, oso guztua gaude, egile esan gaur ez dugu ezer irabazi, ez errez, baino amestutan neukan estropa atera zaigu, lan hauitea etorria, lan hauitea lortu dugu da oso guztua. Aurretik uste dut, aipatu duzula, rekorretik gertu ibi beharko zendutela, aurretik denbora ikonera markatzeko, esaten dezu ez dezutela ez zer irabazi, baina urratxa hundi eman bai, Bai, bueno, ordo indako estropa eta hor daude diferentzik gaurko biruakin. Markan asuntua itxasuak utzi berrizu marka egiten, baina urtero irabasteko lehian dauden taldek markatik urre ibiliko jala kondizioak ematen bali maila hori nahiko garbido. Hala ere irutzen zait, hemen don rekorra emeretzi berako hori intzanen merito desente gehiago emate jonik, bai orduko, bai kastrokintzuna, bai astillero gintzuna, ze kondizio orduan guatzen naiz pestainak inda, palka txiki ginda gendela, eta irutzen zait, uausteko oendikane pixkat inberkoala, baina bueno, gu ez gaude hemen rekorrak hausteko, baizik eta gu geana erakusteko, eta horrekin irabaztia balimak gau, hortan saiatzeko. Eta gaur zerbaitin belen baleu hori da, gu zer gehan erakutzi, uste dudera guztin, 3 txapelketan adibidez media bat botata eta antzeko diferentzik izan diala, eta dano gaude berzio hobe baten, oain irailen, baina klabia da bakutzak bere lan aitia, gu guri egin deu, patroiare zoragarri bilia, irutzen zaita aurreneko luzen, kaiku gureana horren beste etortzen ustiak, eta gure abiadura mantenduz, irutzen zaita horrek desgaste plus bat eman diola kaiku metro gehiago inez, eta hori barroaka gaur bezalako giruakin freskura pitxin falta hori baigarritea. Guk asko jober izan dugu barrua, baina betire igual xio gorde duelako kanpoaka. Ontxe Joseba Fernandezek esaten zigun, bai, Urdaibain denbora ikaragarria da, sekulako taldea dauka, eta gero amorru handiarekin etorri dira. Hombre, hori argido, hori esto ez Amerikan. Hala eta guztiz esan, azte guztin saiatu gea, saiatu naiz liga bukatu duenetikan, mutilak mentalki bada ere isla baten sartzen. Guk buru lan ikaragarri egin dugu aurten. Mantendu duguna mantentzeko, bakutza nahi duna pentsa ezala, hemen egon berdu ez, baina gu hemen gaude. Eta guk indeun lana, buru lana aurten ezin da neurtu. Baina ni bakit zenbatean jokua dan, eta guk berdeuna 2 aste hobetan, pake neon, eta uretat dakiguna itea erakustea etorri, eta horrekin onena balimagea, behon deigula, eta beste bat obia balima, berdin. Bandera ez dezuela irabazi esan duzulen, baina datorren iganderako 10 segundura kaiku 11 Hondarribi 19 hori jo. Ez dugu zer irabazi. 2001 urte ni hori jokin aurreneko egunen 11 segundo bigarrena jateken iskan, bigarrengo egunen illa estorba guztia jugatuta isla paraino aldatu eta beste posto seginan aurretik, eta banderik ez genuen irabazi. Eta beste antecedente batzuk alberik handa komentatzia, baina nik urrengo jaian estropa bukatu arte, bekitena da gaur gure lan hain deula, eta horrekin gaur behintzat onenak izan gala demostratu deula.
Gure helburu aurrengo igandeako hoxe da. Gure lana eguneko egin eta berriz lan horrekin onena baldin bagea, orduan aukera hondik izango ditugu, baina gaur ez dugu zer irabazi. Zoriona berriro. Eskerrik asko. Hor da Salsamendi jaunak esan dakoa, beste datu garrantzitsu bat. Gaur lau favoritoak Ibon, banatuta ziren txanda ezberdinetan, datorren igandean elkarrekin doaz. Eta hor, Bermeok errenta kudeatzeko egin behar duen lana, noski, guztien helburua izaten da, biegunetan honen izatea eta bietan azkarren da garaile izatea. Baina, kudeatzeko posibilitate hobeagoak elkarrekin joango direlako, Ibon. Hori da, orain horrek beste irakurketa bat ere badauka. Gaur aukera izan dute, bai Hondarribiak horiok, Kaikuk eta Ordeibaik, kale batetik bestera joateko, printzipioz berdintasunare handiagoa izango da, eta alde horretatik, patroiak eta mugatuagoak ibiliko dira. Eta halakoetan normalean, lau ateratzen direnean, bakarren batek asko galtzen du. Eta azkeneko gauza, Miguel, Neronek aipatu behar nuen, eta begira zerra aipatu duen Neronek. 2001 urtean, hain izan zen ura handia, bera barruan izan da, honek ederki badaki, bandera, Zer gertatu zen azken metro haietan. Kerten eta trapu eskuan izan arte, ez dutela irabaziko, ez dutela Bermeora eraman. Hori normala da, entrenatzaile batek hori esatea, eta mutilei azpimarratzea hori astean zehar, hori normala da, Jaun Andreok, eta hori argi dago egingo dutela astean zehar. Errenta handia, begira zenbat zale, ze jendetza, eta badatoz arrauntzaleak. Hau da, Donostiko estropadak duen indarra, ze posa, ze lotura historiarekin, hortxe doaz zaleak, eta protagonistak gehiago Xabir Anduezarekin, aurrera. Josu Indo hemen da Orioko arraunlaria gurekin. Bueno, lan bikaina indezute, baina azkenean denborak ikusita, horrezko txanda bai, baina urruti txamarra 19 segundu Urdaibaik eta lau arrentza bete. Bai, bueno, guk salidan oso fuerte atea gaua, ustez, da Hondarribia ikusi pixka alden indigula, alare buru galdu gabe saiatu algenun denbora gutxiena kanpoka galtzen. Nik uste pixka teldu joula, buka eraldea. Eta gau bueltan, sufritzen etorgea. Harrapatu nahi hori, baina sufritzen. Da geho jatu honen, esan digu Urdebeik eta ze denbora indun, da egite esan berado Urdebeik kriston denbora indula. Eta aizia gehiago zan netzako indun denborakin gaur irabazle justua da Urdebeik. Datorren asterako ze geratzen zaio hori joi, esan dut bandera oso urruti, 19 segundura, horrezko txandan, ze asmo ze helburu? Bueno, datorren azten, aurrengo gauza gozaz etorreko dugu. Gutxinez txandan onenakin sartu geha, urte guztien onenakin on geha, eta, bueno, urrengo azten etorreko geha, zerotik hasita, salidan jarri bestekin, da 2010 tokatu zigun estropa batitia, eta, behintzak guztua gehatu, eta holako afizioa ere eskertu, hainbeste jende tortze hori jotikan, da zorionak irazi nahi. Eskerrik asko. Izuei, agur. Kirol legez, Indo, zorionak horrelako kirolariei Ibon. Bai, estrigorrankekoa, Berak aipatu lau aldiz uste dut, sufritu aditza, sufritu ez fizikoki bakarrik, sufritu beti burutik gabe. Ez zuten besterik gabe, beste irtenbiderik ez zegoen. Bai, eta hasieratik estropada hankaz gora jarri zaien, nire dut zait gaur horiok estropada txarrik egin gabe, negargarrik egin gabe, hasieran galdu du, hainbeste, puntetako 3-4 segundu galduak bazituen. Gero, 12 minutuan, Hondarribiarekin hor joan da, baina irteerak asko markatzen du. Eta horregatik Indoren sufrimendu kontu horiek. Niretzat protagonista bat, beste bat entzun da, eta datuak ikusita, Bermeok lehen luzean, Ziabogara bidean, 9:21. Etorri, 9:21 eta 9:18. Jar dezagun 9:22. Hondarribik, bigarren txandako garaileak, lehen luzearen amaieran 9:23. Eta bueltan 9:41. Hor ikusten dut diferentzia. Etorri, Bermeo, etorri egin dela. Hori da, tartea hor, Kaikuri hor zabaldu dio, Hondarribiari ere bai. Jon Salsamendik ere hori xeitatu du, Kaiku gurekin joan da, baina akaso desgazte handiagoarekin. Behar bada bai, ni baldintzaldetik eta gaur berdintzat edo itxasuan inoiz ez da berdina, badakigu. Baina baldintza berdin zamarrak izanik, hauek ondo aliatu dira, iaz ere irailera bikan iritsi ziren hauek eta aurten ere bai. Eta beste gakoetako bat, barkatu Urdeibairien estropada apart hori hortaz gain, balena aipatu duguna. Noiz gurutzatu den Bermeo Kaikurekin. Hori aipatu du Gorkak berak aipatu du Aranberrik, Zurinak ere bai, eta nik uste dut bigarren
klabea horixe izan dela. Hemen irudirik oraintsuenak, hor da Hondarribia, bigarren txandako garailea. Hondarribiak adibidez, hori, lehenengo luzean, 6 segundo atera dizkio. Bigarrengoan, bi pasatxo, baina bi. Bigarren txandako ontzientzat, etorrera hori, bigarren luze hori, ez da izan nahin probetxuzkoa, Ibor. Ez, hor galdu dute gehienek, eta Hondarribiaren inguruan esan, segituan, irterago eta segituan estriborrera etorri da, Urdaibai eta Kaiku ere bai, eta hori hor zuzen xamar etorri da, eta hortik, etorra daitekeak aso, hori horren estropada hasierako galera hori. Eta Hondarribiak gaur ere estropada ona 19 eta 14 egin du. Kaikuk 19 eta 13. Horiek denborak dira, bai. Berme horrena izan da gaur harrigarria. Aurrera Xabier Andueza, Kai aldetik. Hemen, Kaian gurekin Agoitz Irazoki, Lesakarra, Hondarribiako arraunlaria, esaten zenidan, barruan arraunean gustora aritu zatela eta ondo indezutela lana. Bai, nik uste gaurko Hondarribia bere errendimenduen egunetikan nahiko hurbil dela, estropada errein dugu, eta uste dut kontenta zoriontsu bateko moduan gaudela itxera. Aizian gatik eta matintzen xe-hoxe gehi ote izan ote dugun guk, ez dakio seguro, gero ikusiko du telebistan, Mino ez, oso gustura egindako lanakin. Eta denbora ere, 19 minutu eta 14 segundu denbora ona da, hemen gertatzean Urdaibai 0-3 egin duela. Ikarrizko denbora. Guk ere nik uste Hondarribia egin duen denborik hobena gaur indugula, lehen gurtian ingenuen 19-20 eta gaur 19-13 oranduzo. 14, 6 segundu mejoratu du. Ez, gu itxera zoriontsuaz, bakarra hobiek izan dire, eta, tanda garen gu nahigo genuen lehenbizikoa, eta hola tokatu da, eta ez dakit kanpotik zeikusi duzunzok, aizerik izan ote den, hogeixo, gutxixo, ez dakit. Ematen zuen barrenetean, geixo izan ote den, bigarren tandan, ez dakit. Azkenean Bermeok indula denbora iriko honena, 10 segundu atera izkio Kaikuri, 11 zuei hori. Txanda datorren astean horrela izango da. Alde handi xamarrak, Kaiku eta zuek segundu bakar batean zaudete, baina aurretik Urdaibai zaila izango da, ze helburu izango zute, txanda irabaztea ateako zate, apurtzera, auskalo. Gaur bezala xateko gara. Gure errendimendun egunera matxera edo hurbiltzera, alik eta gehien hurbiltzera, eta horiken baldin badu gu konforme joan egalitxera. Eskerrik asko eta zute. Bale, eskerrik asko. Irazokiren hitzak eguneko eguna eman, eguneko eguna bai, baina gero eguneko egun horrek etekinik baldu. Egia da, kuadrilari ezin zaiola gehiago eskatu. Denak lehertuta, amaiera hortan, dena eman da, horiek ez daude. Hor egun pasata txillidaren inguru hortan bueltak ari direna bezala. Horiek orain Kaian lehertuta daude. Eta hala ere, hausnarketa egingo dute, konparaketa egingo da, baina Bermeo Kaikuri 10 eta 54, 10 terdi. Hondarribiri 11 terdi, hori 19 terditik gora, 19 eta 74. Tarte handia da. Zer egin behar dute hauek, noski, itxaso pixka bat eskatzeaz aparte, zer egin behar dute bigarren egunean horrezko txandan Bermeo lehen toki hortatik bidaltzeko? Agoitzek berak esan du, bere errendimenduaren euneko eun hortara hurbildu eta gero Bermeoren leherraldia edo itxaron. Eta hori kontuan izanik horrelako bat gertatzeko, Bermeo esalako talde bati, puntu-puntun dagoena, sasoiz, indarrez, talentuz, eta gainera esperientzia dauka, pentsa esperientzia handiko taldea da, badakite zer ez duten egin behar, eta bandera eran jarri zaie, baina badakigu, hor jartzen du, Donostiako 119. bandera, hemen haundia ikusi dira, haundiagoak ikusi dira, eta hori da, eta beste gauza esan nahi nuke, hemen laurek daukaten problemaik handiena da, gainerakoak asko ibiltzen dira, garai batean bi talde, baina orain gero hirugarren ere lau talde, horrelako hiru talderi aurrea hartzeko ikeragarri ibili behar da, gaur Bermeo ibili den moduan, eta suertea ere aldeko izan. Gaur guztion ahotan onena izan den, kale hortatik joan baita, Bermeo. Lau favorituak horrezko txandan izango dira, azter dezagun bestek egindako lana. Portugalete, 5. Portugaletek estropada serioa egin du. Kontua da, parean zituenak, Bermeo eta Kaiku, lehen biak izan direla, eta ikaragarri ibili direla,
Bestela, hor dago, Portugaletek eginiko azken kronoa, 19 eta 31. Hirugarren kaletik, Mikel? Gaur honena etzen. Eta hirugarren kaletik, hori gandik, 8-9 segundora heldu da, eta nik uste dut, Aizperrok ere, asmatu duela, ez denok espero genuen mailan, uste genuen geixio ibiliko zela, baina urtean nola joan den ikusita, 8-9 pixkat egin du. Hor da, Jose Luis Korta, Xabir Andueza hor elkarrizketa eskatzen, da dio ez duela hitz egin nahi, barrutik garbi entzun dut, nahiago duela isilik geratzea, eta hortxe da. Bueno, Ibon, protagonista berriren bat, Donostiar ordezkari bat adibidez Xabierrek ekartzen digun portutik, eta Kabokoen iritzia ere komenigarria litzateke. Bueno, oaindikan beste protagonista pare bat biltzeko moduan zara, Xabier. Bien bitartean esaten ari ginen Ibon Gaztañazpi eta biok hemen begiratzen denborak. San Juanen balorazioare egin digu Joseba Fernandez berak, estropadarekin konforme zala, 3. kaletik baita ere, baina argi dago hauen helburua orain izan behar dela kontsolazio txanda horretan garaipenaren bila irtetzea. Tira, Xabier Andueza hitza eskatuz, protagonista batekin, aurrera Xabier. Hementxe da Kaboko entrenatzailea, Gustavo Vázquez, eta lehen entzun dezute ikusi dute Jose Luis Kortari esan diogu, bi hitz eskatu eta ez haserre dago gaur, bestek hitzein dezatela, eta hori esan digu. Gustavo Vázquez, bueno, pues, ¿qué valoración haces de la jornada de hoy? 19:39, estáis por delante de la Donostiarra, cerquita, muy cerquita tenéis a San Juan, no está lejos Portugalete, lo esperado. No, lo esperado no, nosotros como dije antes íbamos a hacer lo mejor posible y bueno, y a intentar como muy mal quedar entre los 5 primeros. No pudo ser, fue una regata muy dura, aquí siempre suele ser, las balizas de fuera suelen ser las mejores y bueno, y nos tocó ahora a la 4 a nosotros y resulta que hoy no era la buena. Fue dura y bueno, los remeros también le ha ido duro, no han ido cómodos y bueno, hay que hacer una lectura de esto. Lo importante es que estamos aquí, como bien dices, estamos a 9 segundos del 5º puesto y para la semana vendremos con la intención de obtener ese 5º puesto. Hoy habrá sido duro, ya desde casi salida. Ibai que se iba, Kaiku también, pero lo de Ibai ha sido impresionante, que se iba muy lejos, eso no sé si afecta a la moral. No, yo ya los tenía por avisados, ¿no? Sabíamos, aunque las condiciones fueran igual para todos, sabíamos que en los primeros 5 minutos normalmente nos están metiendo 5, 7, 8 segundos y sí, teníamos que pelear con eso, teníamos que intentar que no fueran tantos segundos y luego a partir de los 5 primeros minutos pues aguantar la diferencia, pero bueno, ellos se han ido en proa, bueno, para afuera han cogido toda la calma de la boya 1 y bueno, las diferencias se han aumentado demasiado. Luego ha hecho una regata espléndida, a 3 o 4 segundos de batir el récord del campo, increíble, a este nivel es imposible estar, pero bueno, nosotros eso, ahora valorar lo que hicimos y para la semana pues intentar venir a conseguir el 5º puesto. Ganar la tanda y conseguir el 5º puesto será el objetivo del domingo que viene. Exactamente, sí, tenemos que ir por la tanda, a ver si el sorteo, pues bueno, si no nos perjudica demasiado y venir con la intención de quedar primeros de tanda, que también es bonito y bueno, y si podemos aumentar recuperar esos 9 segundos con respecto a Portugalete, pues perfecto. Gracias. Nada, a ti, hasta luego. Gustavo Vázquezen hitzak, Ibon Gaztañazpi, minduta, ez dago posik, baitzarekin 5. postua zela helburua eta urruti geratu dira. Hori da, nik uste dut gaur itxurari gabe kaleak zigortu dituela, Laugarrengoa gaurko giroarekin eta garbi ikusi da, guztiak emakumeen txandan ere, esan dugu Ibaika azkar geratu dela, 3 txandetan azkar geratu dira netzean, eta hala ere, nire iruditzen zait, Bermeok 25 segundo, nik 25 segundo bakarrik esango nituzke, edo Kaiku handi honek, 2. kaletik, Kabori 15 segundo niretzako bakarrik sartu dizkiola, berak esan du, ez direla eroso joan, irterago, 5. egitera etorri, eta zure burua, 3. 4. minuturako hainbeste denbora galduta, eroso nola hori zaila izaten da. Ezinezkoa da. Hala ere iruditzen zait, Kaboren estropa, San Juanena bezala, ia diskurtso berbera erabiliko nuke, San Juan darrentzat,
kalearen zigorra... Eta zaku hortan Donostiarra sartu behar ditugu baita ere. Donostiarra gaur laugarren kaletik joan dira, eta hauek ere besteak bezala, hor sufritu, sailkapena hartzen badugu, 7. kabo, laugarren kaletik joan da, 8. Donostiarra laugarren kaletik joan da. Egia da, koska dagoela, kabo 36ra, Donostiarra 1:27 urruti. Bueno, bukatzeko azken protagonista bat, eta San Juangoa, baina kasu hontan emakumeen lana aipatzeko, emakumeen lehian gaur oreka ikaragarria ikusi dugu, gizonezkoen estropada baino gehiago, eta ea norduen bere inguruan Xabiran dueza lankideak. Hala da, Juan Mari Etxabe, San Juanengo nesken entrenatzailea, nesken lana gaur San Juan darrena bikaina izan da. Ez dakit zalantza batzuk zuk ere izan zen dituen ostegunean hain larri sailkatzeko, gaur berriz ere demoraldiko maila eman du San Juanek eta aurretik abantai txikia baino badu aldea. Bai, abantaia beti abantaia da, gure alde da, eta zalantzak ez, zalantza, beak egin bat ez, azkeneko orduan titular bat lesionatu da, eta aldaketa batzu barruen ditut, replantzatzeko, eta azkenean, hoi pixat, behan artean gertatu den zaba gehiago izan duela, nerviosismo bat, eta bezpean gertatu zen gaintik, eta pixa presakako zalantzoi beak egizuten ez. Nik personak enakan zalantzek sartuko ginela, pero azkenean denbora gutxigatik sartuko ginen, importante hori zen, eta gaur maila neko txukuna eman dugu, uste eskutan guide dugula zati importante bat banderana, eta azkenean beha gainatorri dira, eta datorren artean gatuko berrez, bere zerotik hasi berrak. Ibaikak batez ere buelta ikaragarri egin du, gaikainea, 2 segundu baino gutxiagoko aldea, bandera datorren astean erabakiko da, eta Zumaiare gertu dago, ni izan nuen, gaintik astean zeharre izan dut, kumudik adebi askotan, denbora txiki izango zela horreko jornada izateko, maila ondila dakagula momentu honetan 3 taldeak zaleike, ni uste 3 garbi gela, bai Zumaia, bai Ibaik eta bai gu, eta datorren astean, itxasuan aldaketa, kalean, eta gauza zenek egobetu intxetxun, harrek emango bandera, garbi dago, ez dago, 3 segundo, 4 segundo Zumaiari ez da bentajak, ez nik uste, itxaso pixi batekin, gauza pixi ondo dinta, buelta emango dutela. Gizonezkoen estropada ipatuz, ikaragarria Urdaibairen denbora, errekorretik gertu, eta... Ikaragarria, ikusia, konfiantza hartute, Arakuan ja utziute estropada, eta hori importante da, beti kanpoko largoan hau zaldematzu estropada buelta gaien dutzea, eta demora izuarra hori demora egiteko, talde gutxi lortu dute, behar lortu dute, eta zorion du, gaurkoa papera oso nien dute, Bermeon alde jarri dute jamakila, eta datorren astean horiek gu bezala erramatatu. Eskerrik asko. Bale, ez bere. Juan Mari Etxabe, bere lanarekin hor... konforme gaur egin dutelako denborarik onena, baina errenta ezin da lesioak eta ipatu ditu, eta azken orduko aldaketak, eta, alde batetik bai pozik, baina kezka puntuarekin, gero, Bermeori buruz ere hitz egin du, ez dezagun ahaztu, gizonezkoen mailan berak zuzendutako azken kuadrilla hori izan dela, Bermeo Urdaibai, hain zuzen ere. Ibon, emakumeen lehia zabali dugu, datorren jardunaldiari begira, 3 arraun elkarte, San Juan, Ibaika eta Zumaia, tarte txiki-txikian ditugu, 4 segundutan, gizonezkoena bideratuago dago, baina erabakita ez, 3 arraun elkarte ditugu 11 segundutan, Orio, 19 urrutixiago geratu da. Bai, begira, hori aipatu duzu, eta akaso irakurketa azteko onena hori, izan lehike, hori jok bai emakumezkoetan eta gizonezkoetan, ia favorito besteekin jakina etorrita, oso atzera geratu dela, eta emakumezkoen kasuan, bandera oso zabalik, ni iruditzen zait San Juan errespeto guztiarekin izan da, ez dagoela denboraldiko unerik onenean, gaur 4-5 segundo aurretik ibili da, gero Ibaika asko arrimatu zaio, kalea behar bada niretzako onene izan du, eta emakumea lesionatuta bai, eta hortik nik uste dut, Etxaberen kezka edo etzen olako alaitasun, etzen zaltzamen diren arpegia Etxaberena. Oso zabali dagoen bandera bat, ea Zumaitarrak, Nagore osorok esan digu, gaur antxiz eta jardun direla, oso ondo daude, eta Ibaika zerrezanik ez. Gaur atzetik aurrerakoa egin du, 4. kaletik, eta bandera hori gizonezkoena ere ez, baina hori oso zabali dago. Eta gizonezkoen kasuan, hemen ez gara berriak. Hautagai garbi bat, nabarmena. Eta gero beste aurkari handi batzuk
ustekabekoaren bila datorren igandean, ez? Hori da, Bermeoren alde egiteko arrazoi asko. Eta azkenekoak gaur bertan egin duen estropada, ona ez aparta, 19:02, marea erdian, aizetxoarekin, bueno, harrigarria, eta hori da, berain alde egiteko arrazoirik garbina. Baina, badakigu, Donostian gaude, topikoak dirudite, eta Salsamendik izan duenean, hemen jokatu egin behar da, ez du diskurtsoa bota, sinistu egiten du, badaki, berak sufritu du, eta hori transmituko dio taldeari, eta hori bermeotarrek oso barneratuta daukate, iaz begira, bai, Donostian kaleak direla, ez direla paliak, saltxak direla, zer gertatzen diren. Bandera eskutan izan arte, bai. Ez dago garaipen. Kertenak, trapuak eta denak behar dira hemen, eta Donostiatik atera, danetik ikusi dugu eta hemen. Eta, bueno, besten alde esan, hori besten alde erabili daiteke. Donostian estropada jokatu egin behar dira. Borraskaren kontua nik ere aipatu dut, Josebak aitatu dena entzun dut, Gransolen badabilela, ez da, bueno, iragarpenak ikusi egin beharko dira, eta gero bermeotarrentzat txarra lehen esan duguna. Kontrario, haundiak dituela aldamenean. Kaiku, Hondarribia, eta Orio bandera urruti dauka, baina ondoan eramango dute. Txandabila joango da. Txandabila eta horrek ez dien lagunduko. Oso ondo, eskerrik asko Ibon. Zuei. Datorren igandean hementxe izango gara zintzo, emakumeen lehiarekin hasiko gara, bigarren jardunaldiaren atarian, 12 laurden gutxagotan, ikusentzuleok, alegin guzti egin dugu emanaldia zuei behar bezala eskaintzeko, eta datorren igandean ere, intentzio honenekin hementxe izango gara. Ondo bizi eta gozatu igandea polita dagoeta.